Berriz ere sexualitatean inguruen, sexuan hasi ezi, eta segituko dugu pixket etapa hauetan, aintzineko kapitulotan solasten eginen bezala, eta guk arron kutxuna dugun etapa batetaz, eta sexualitatea solastu nahi dugu, eta da pixket, zartzaroa eta sexualitatean inguruko errealitatea. Zaunitzetan, ezkutatua izan den gai bat, guken hemen izan dugu kriston plazerra egoteko, bortzirietako jubiloteketan elkarbanatzen espazioa, sexualitatea eta hirugarren adina edo zartzaroa, pixke bat gaia mahai gainean patzen. Eta ikusi ginen, nola sexualitatea asexualizatzen dugun zartzaroa, eta sexualizatzen dugun bezala zartzaroa, pertsonak asexualizatzen dugula, Eta pixken da egin hortik ere bai, gure gai kutxun honei... Heldu, gaurkoan. Hartu, hoi da, bai. Eta betikoa, nik beti batzen dut horrela basea, oinarria, baina haitu dugu haunitzetan, guia ez gaude hortako, edo zetako gatetzate jubiloteketan zartzaroa eta sexualitatean kontu solastera, zer solasten duzue? Ostras, zer ez dugun solasten, ez? Beti bezala, zailtasunak edo fokoa penetrazioan eta orgasmoan patzen bali badugu, gaizki gara, ez? Eta gehiago zartzaroan aldiz, orgasmo eta penetrazioa ulertzen badugu desira eta plazer bezala, hor gaizki gazi, ez? Pixket kanpoan, pixket markoa dela, desira eta plazerrak, anitzak, ez? Eta hortik pixke bat bidea erekitzera. Izaki sexuatua garelako eta sexualitatea ere bai hiltzen garen arte gurekin dagolako. Hori da, bai. Eta batez ere aurreko saioetan ere aipatzen genuen, haurtzarotik ere eta nerabezarotik ikasteko gauza asko ditugula, baina zahartzarotik ere bai, Eta batzuetan gu baina zoharragoak diren pertsonak gehiago daramaten mundu honetan bizitzen eta esperientzia gehiago dute, Eta sexuan zergatik Agian zahartzarora hurbildu gaitezke ere, gu zahar egiten garen heinean, egunero zerbait zaharrago garelako, baina hurbildu gaitezke zahartzarora ere, nolabait ere, ikusmira edo ikusteko puntu horrekin, haiek dutela guri zerbait kontatu. Zer gertatzen da, normalean tabu dela, eta orduan normalean gai honen inguruan ez dugula hitz egiten, gai honen inguruan ez dugula galdetzen ere, baina behin galdetuta ere, bortzirietan gertatu zaigun bezala, gauza asko ditugula ulertzeko, eta ikasteko. Eta adibide garbia bat da, abentura txiki bat kontatuko dut, baina gu igual jaio gara antisorgailuekin, edo kondoiekin, asmakizun edo berrikuntza guzti horiek, nolabait ere, guk jaio ginenetik hor daude, baina ez dira hain berriak, eta orduan bortziretako emakume batek kontatzen zigun, horrelako hitzaldi batean esaten zigun, bera, Frantziara joan behar izan zuela, diua jartzeko, ze hemen estatuan ez zioten, 50-60 hamarkadan ez ziotela jartzen, kondoiak ere zeudela, gaur egun, supermerkatuetan ditugun bezala, eta orduan nolabait ere, haiekin hitz egitea, komeni zaigu, ze beste, sexualitatearen beste errealitate bat ere ekartzen digute, eta ez hori bakarrik, anekdota txiki bat besterik ez delako, baina nolabait ere, batzuetan, haiek bizitako, bizipenetatik guk ere ikasi ezakegolako, ez da? Testu inguruengatik, adibidez, helduen gaztaroa kontatzen dakutenan, nola ligatzen zuten, nola hurbiltzen ziren, ze estrategiak, hortik ere ikasteko dugu, baina ere bai, beraien momentu hontan, presente hontan, orainan, nola bizi duten, beren sexualitatea. Eta iduridu klitxe bat, baina zeinen garrantzitsu den sexualitatea ez delako akitu, indena da kanbietu. Sexualitateak izan du eraldaketa bat, eta beti eraldaketa, gure bizien eraldaketak tortzen direnean ere bizitugu ilusionez, bizitugu alde positibo batetik, eta zartzaroan berdin. Orden, gakoa zein da, klitxe hau betez, etapa hontan, eta guk gazte bezala ikasteko dugun gisa, xamurtasuna eta komunikazioa, niri, eta bakitzuri ere bai, xamurtasuna zehitz beresi eden, eta xamurtasuna azaleratzeko, espresatzeko eta elkarbanatzeko modu ze diferentiak badiren. Eta hoi, zartzaroak haunitz erakusten aldaku. Eta zertaz solasten dugu zartzara eta sexualitatean? Zer gai dire
dire bertzean bezala, ez? Identitateak, nor naiz ni, nire biziko etapa hontan, nola bizi dut nire burua, nire gorputza, nire biografia, eta nola harremantzen naizen. Ere, ez? Iduri du ja ez garela harremantzen, ez? Zartzen garenean, baina alrebes. Hori da, eta nolabait ere bukatzen dela, baina ez da bukatzen, ez? Bizirik gauden bitartean nolabait ere piztua dugun zerbait da, ez? Bai desira, bai harremantzeko gogoak, bai intimitatea, bai nor bere buruarekin eta beste pertsonekin ere, ez? Bai, gai bat dela, ez da? Intimitatea ere, nolabait ere, zahartzaroan ere behar dugula, denok, bizitzako etapa guztietan intimitatea behar dugu, edo bilatzen dugu, edo nahi dugu, ez? Zahartzaroan ere bai, ez? Eta hain da ere bai, hain polita, eta aipatzen duzun horrekin, ez? Samurtasunaretik abiatuta. Noski, igual ezin ditugu, ez? Gure gorputzak ezin ditu, ez dakit, praktika konkreturen bat egin, edo ez? Edo postura batean jarri edo bestean, baina nolabait ere, horri buelta ematen, eta segurazki beste mundu berri batzuk irekiko zaizkigula, ez da? Eta gainero, badagolako aukera, praktika konkretu horiek lehen funtzionatzen zutenak eta ez, zuretako gustokoak zirenak, baliteke orain ez direna desiratuak. Ez? Hau da, igual saiotan aipatu dugunak egin behar den hori. Sexua ulertzen badugu sarketa bezala, segurazki ez den egongo. Ez maiztasun, ez presentzia, ez modu berdinean, ez? Baina, eske gainera igual ez da desio duten zerbait. Eta igual desio dutenak dire bertze eszenario, bertze kontestu edo bertze elkarretaratze batzuk. Adibidez, zahartzaroan haunitz pizten diren, eta haurtzaroan ere bai, baina haunitz pizten diren zerak dire zentzumenak. Nola zentzumenak garatuz, gure sexualitatean aukerak erekitzen diren, gure sexualitatean bizipenak erekitzen diren, eta esperimentatzera gazin. Iduri du, berriz ere, nerabezaroa eta gaztaroa dela esperimentatzeko momentu, ez? Hemen gu heldu gara ertera, ez. Eta hori ere, bai kontatu dakutelako, bai ikusi dugulako eta bai pentsatu nahi dugulako, ez? Nik uste dut, zahartzara eta sexualitatean errealitatea dela gai bat ez dena sakondu, ez dena nitzikertu, ez? Eta gelitu pixket atzen du bezala. Hau, lotura egiten dut orain, batean tortzen zait burura haurtzaroakin ere, ez? Atzen du den zerbait, ez? Pixket, uste dut, direla bi etapa bat uztenak haunitz lotura, eta uste dut, arron, ikertzeko eta entzuteko prest egon beharko ginukela ere bai, onuragarri direlako gaztea garenen dako, ez? Edo ezain gazte berdin zait. Bai, eta haurtzaroa eta zahartzaroa ez, eskutik helduta dauden bezala, inguruan dauden pertsona heldu horiek ere, eskutik ere heldu daitezela, ze normalean bai haurtzaroan eta bai zahartzaroan nolabaiteko zaintza dago, ez? Eta zein da zaintza, edo zaintza hori nork eramaten du aurrera? Segurazki gazteak, helduak, ez? Orduan, importantea da ere, bai zahartzaroan, bai haurtzaroan nolabait ere bide lagun izatea, ez? Ez da, hainbat kasu daude, ez? Zahar etxeetan eta, tarteka ez, geletan, ez dakit ez da nola azaldu, baina intimitatean dauden, ez? Bi pertsona, zaintzaileak edo erizainek harrapatzen dituztela, haien intimitate momentu horretan, ez? Eta batzuetan nola kudeatu behar diren egoera hauek, batzuetan ez da lan erraza izaten, ez? Irakatsi ez digutelako, bai profesionalki eta bai pertsonalki, ez? Orduan, nola baitere nik uste zahartzarora hurbiltzen baldin bagara bide lagun izaten eta esparru horiek ere baimentzen, nik uste aurrera pausu handi izan daitekela, ez? Eta agian lehenengo urratsa, ez? Esan nahi dut, sexualitatea ere badakigu hor dagoen, ez? Zerbait dela eta sexuaz gozatzeko askeak izan bar garela denok, baina zahartzaroan ere bai. Eta batzuetan ahaztuta gelditzen da, baita beste gizarteko beste hainbat kolektibo bezala, aniztasun funtzionala duten pertsonetan, edo ez, horrelako, ematen du ez, batzuetan nolabait ere sexuaz gozatzeko eskubidea bakarrik dutela profil zehatz bat duten pertsonak, eta ez da egia, ez? Gainera sexualitatea esango nuke ez, emakume eta gizon, ez, garen ditugun bizipen horiek definitzen baldin badugu, sexualitatea horrela definitzen baldin badugu, denok dugu, ez, eskubidea gozatzeko eta gainera balio bat da eta ezin digutena kendu, ez?
ez adin kontuagatik, ez ekonomikoki, uste dut ideia hau ja beste saio batean aipatzen nuela, ez? Baina sexualitatea gure baitan egongo da betiko, ez? Eta gozatzeko aukera hori, naiz eta ez dakit, gaixotasun bat euki, edo naiz eta ez dakit, bai, ez bizitzako arazoren bat izan, badugu beti, sexualitateaz gozatzeko ahalmen hori, ez? Eta ahalmen hori ez da desagertuko, orduan ze baliotsua den, ez? Ze naiz eta, ez dakit, egoera oso zail batean egonda ere, badaukagu, ez? Disfrutatzeko aukera. Gero igual ez dugula disfrutatuko, ez dakit, baina, edo bai, baina pintzat aukera hor dugu, eta teori irekita dago, ez? Eta nik uste hori ideia importantea dela. Eta aukera hoi, edo ahalmen hoi legitimizatzea, ez? Legitimo egitea, ezile egitea, zaunitzetan, bai haurtzaroan, bai anistasun funtzionalean errealitateekin, eta zahartzaroan ere bai, badagolako paternalismo kutsu bat, ez? Baduguna, zai dire, edo, bueno, pixket urduritzen garela bezala, eta nik uste badagola hor, orokorrean, ez zuterten toki konkretu batzutan, baina orokorrean bai. Eta ez gara ohartzen aukera hauek, guri zile egiten direlik desiragarri eta desiratuak izaten algarena ere zahartzaroan, nola iten dakuten piztu ez, ilusioak, afektua, fantasiak, erran nahi dut, direla gure sexualitateko parte eta batzutan, pues, bueno, uzten dugula guk ere bai pixket lo, ez? Baina, bueno, pizten aldirela eta gure baitan daudela, ez? Gero, aipatu duzu, baina... Bai, eta barkatu, eta pizten ez badira ere, bai, bai. Ongi dagoela, bai. Orain ez dugu, ez, zahartzaroan ez dugu aktibo, ez dakit nola esan, gure bizitza sexuala oso aktiboa izan behar. Esan dut, bueno, nolabait ere ez, bueno, isilduago edo suabeago egon daiteke, baina baita ere mugituago, bai, eta gauza bat eta bestea ongi dago ere, bai, ez? Ez dugu zertan orain, ez, bizitza moderno honetan, ez dugu zertan orain, nolabait ere, ez dakit ez da nola esan, baina nolabait ere oso esperimentazio handiko zaharrak edo helduak ez garela zertan izan behar, baina nolabait ere gorputzak hori eskatzen baldin badugu, zergatik ez, eta ez zentzuratzea izango litzateke gakoa, ez? Nahia baldin badago, desia baldin badago, zergatik ez, ez? Badago testu bat, niri haunitz gustatzen zaitela, baina da una buena edad, ustut, dagoela Intisexeko orrialdean ere bai, eta solasten du arsamandi otoñal deitzen da. Eta iten du holako metafora bat urtaroekin eta bizitzako etapa eta sexualitateakin, ez? Iten du konparaketa bat bezala. Eta, bueno, haunitzetan hartzen dugu gazte eta helduon sexualitatea parametro bezala bertze etapa guztietan eskema berdina, ez, bertze etapa guztietan ulertzeko, eta orden noski ezkaren tenditzen eskema horietan, eta orden gure sexualitatea ere uzten dugula pixket alde batera. Baina niri gustatzen zaitena da, egiten du halako konparaketa bat, negua konparatzen du haurtzaroa eta haurtzaroko etapakin, udaberria nerabezaro gaztaroakin, uda heldua garenean eta udazkena zahartzaroakin, ez? Eta beretzen duzu lau urtaroak, eta erten duzu, ostras, eske ze diferenteak diren, ez? Eta lau urtaroetan ze gauza desberdinek egiten duten, eta ze diferenten agon, ez? Eta nola urtaro bakoitzak maten daten aukera nire bizitzen gauza diferenteak egiteko, eta ez bakarrik gauza diferenteak egiteko. Pues igual nire desira kanbiatzen direla, ez? Igual udaberria mainago, piztuago, baina gero, udazkena unitz konparatzen da ere bai, lasaitasunakin, goxotasunakin, pausakin, ez? Eta gure sexualitatea eta zahartzaroare esketzen dugu irakurri eskema berdinekin, ezin dugu, eran duzuna, pues aktibo izaten alda, modu lasai, pausatu, goxo, ez? Eta hoia da ere bai aktibo, ez? Orduen, niri konparaketa gustatzen zaiten haunitz, erran, nire buruan iten zaiten argi ere bai, ez? Eta hartzen eske, bai. Bai, eta horrekin lotuta ere, ulertu behar dugu ere gorputza, ez? Hain lotuta dagoenez, gure sexuarekin, sexualitatearekin, ere gure gorputza etengabe aldatzen doala, ez? Eta hau ere, bueno, ba,
ez dakit, ez bakarrik klimaterioarekin, edo ez, erekzioen kontuekin, bueno, nolabait ere gore gorputza ere aldatzen doala, eta aldatzen doan horretan ere gure topaketak, bai bakarka, bai beste pertsonekin, aldatzen joango direla ere, ez? Igual, ez dakit, gizon baten kasua, edo sakila duen pertsona baten kasuan, agian gaztea zenean, edo ez, heldua zenean, nolabait ere, bere sakila oso tente jartzen zen, demagun, ez? Eta gaur egun, ez, edo erekzio horiek joan eta etorri egiten dira, edo besterik gabe erekzioa ez dugu, ez? Exitatuak egon gaitezke, baina erekziori gabi, eta hau normalan ez digute azaltzen, baina orokorrean gertatzen den zerbait da, ez? Naturala den zerbait, eta bueno, gure gorputza ere, nolabait ere aldatzen doa. Eta sakilari hori gertatzen zaion bezala, aluari ere, ez? Igual lubrikazio gutxiago izango du, ez? Lehorra egongo da, eta bueno, nik beti hau esaten dut, ez? Aurpegia egunero zaintzen dugula, ez dakit, kremak ematen, edo dena delakoa, edo garbitzen, eta batzuetan alua ere, begira ze importantea den emakumeentzat, ama izan baldin bagara ere, hortik jaio baldin badira gure aurrak, eta batzuetan aluari ez zaiola kasurik egiten, eta aurpegian krema ematen dugun bezala, zergatik aluan, holako lehorra baldin badago ero gure alua, zebaz dugu hidratatuko, adibidez, baina gauza hauei buruz normalean hola gizartean ez dugu hitz egiten, eta gero kezka handiak etortzen zaizkigu, bai konsultara, bai hitzaldien bukaeran, galdera konkretu batzuk, bai erekzio kontuekin, eta bai, nolabait ere, lehorte edo, sekedade hauekin, orduan, nolabait ere horri ere buelta eman behar zaio, eta, informatzea ere, gorputzak aldatzen direla, lehenengo zimurrak iguala sartzen direla, beti egon garela, nola dira, arrugaz ateratzen zaiz gazteleraz, zimurrak hori da, oso esan dut, joango gara gure gorputza, gure azala etengabe aldatzen doala, eta ederrak ere izan daitezkela, ze batzuetan ematen du, edertasuna lotua dagoela ere adin konkretu batekin, eta ilurdinak ere ederrak dira, ez dakit nola esan, bai, azala, edo ez dakit, edo titiak erortzen direnean, edo azala ere nolabait ere, aldatzen doalako ere, eta hori ere da edertasuna, baina irakatsi digutenez, edertasuna, nolabait ere kanon batzuen barruan egon behar dela, horre ere, hausnartzeko zerbait dugula esango nuke. Bai, guztiz. Bai, hausnartzeko eta ikasteko ere, bai, kanon hauen barnean, gainera daude, kanonen kanona, Osa, hau gaten da pixket piramide mailan ere. Baina, bai, ustut arron interesgarria dela gure gorputza nolabait, kultibatzea edertasun hortan ere bai, eta bertzen gorputzak ere ederrak direla. Erran nahi dut, eskerrak gustuak ere diferenteak dugula denek, eta ulertzen gaten garela gure bizitzan zehar. Hemen ere, pixket solasten zinuna, norentzat da sexualitatea eta non kokatzen dugun sexualitatea eta plazerra, Neri, neri intzaiti ideia arron interesantea, eta lotzen dugula unitzetan eskema bat dela lehenengo maten da plazerra, mateko satisfakzioa, edo ongi sentitzeo, eta unitzen eskema da, plazerra izan, eman, sentitu, eta gero satisfakzioa, baina unitzetan dago al revés, satisfakzioak ekartzen du plazerra, Zu harreman batean baldin bazaude, lasai, goxo, seguro, edo, nabari duzu konexio bat, hor, ongizatoi baldin baduzu, gero seguraskire plazerra sentitzeko gaitasuna, gorputz osoan zehar, haize probabilidade gehiago da, gaitasuna haize gehiago handitzen da, Orden aldaketa horrek niri ere laguntzen hau, eta igual, zartzaroko etapan unitzetan argiago ikusten da, nola den lehenengo satisfazioa eta gero da, plazerran eskema hoi. Bai. Eta iten zait arron, behiek irekitzeko modu bat ere bai, eta hoi da, erten ginunare zenbat badugun ikasteko, adibidez, gure eskema mental hauek, eta ez bakarrik eskema mentalak, baizik eta gure esperientziak, gaur eguntugunak ere, nolabait, buelta bat mateko aukera, kapazitatea dugula, ere. Bai, eta honekin lotuta ere, zahartzaroan ere nik uste ezaugarri oso adierazgarri bat da erritmoa hain zuzen ere.
ritmoa sexuan edo intimitatean, baina baita eguneroko hainbat gauzekin, ez? Bizitzaren erritmoa ere, bueno, motelago doa, ez? Ez dago, ez, nerabek duten edo gazteok dugun, ez? Ritmo azkar eta estresantea batzuetan, ez? Baina batzuetan ere, importantea da ere zehaztea, bueno, erritmoak ere aldatzen direla, orduan topaketa horien erritmoak ere desberdinak izango dira, ez? Ez da, ez, azalarekin baldin magabiltza, ez? Ukitzen eta segurazki izango du erritmo bat askoz motelagoa. Abiadura hartu dezakeela erritmo honek, noski, baina, bueno, erritmo kontzeptua uste dut batzuetan ere lagungarri izan daitekeela, ez bakarrik zahartzaroan ematen den ezaugarri bat delako, baizik eta ere orokorrean, ez, bizitzako etapa guztietan, gure sexualitatea ere, nolabait ere, beti igual dugulako askoz ere lotuagoa erritmo azkar batekin, eta igual estitazioaren eragina edo dena delakoa, baina batzuetan ere, erritmoekin erjolastea ez, nik uste, bueno, gako interesantea izan daiteke etapa eta adin guztietan, ez? Bai, eta etapa honetan ere nik lotzen dut haunitz berraurkitzeko gogoakin, ez? Ere bai ikusten dugula, badagola, pues bueno, bikote berriek ere bai, da etapa bat ere bai, haunitzetan bikote berriek sortzeko momentu dagola, haunitzetan zure buruekin eta bikote betiko urte haunitzez egontzaren bikoteakin berriz harpatzeko aukera dagola, eta gero ere bai, da etapa batean, zeinetan doluek, galerak, pertsona importanteak, ez, bueno, pues nolabait, bizipen horiek ere daudela ronurbil edo eta realak direla, ez? Eta hau ere patu behar dugu balioan eta kontuen hartu, ez? Sexualitatea ere ez da akitzen, bai, hiltzen garenean, bai, baina, bueno, gure ingurukoek, adibidez, hain ez pentsatzen, ez? Adibidez, ez dakit, 30 urte elkarrekin gaten duen, edo gehiago, bikote bat, bikote horrek ere sortu du biografia komun bat, edo aman komun bat, ez? Eta nola horrek ja gure sexualitatean ardatz klabe bat den, ez? Eta hemendik hilartereko urte hauetan ere bai, nola esperientzia horrek, nola bizipen horrek, nola bere presentzia, ausentzia horrek balio izugarri duen, ez? Gure sexualitatean. Baina, bueno, ere bai hitzak batu behar direla, ere? Bueno, etapa bat dela eta pollit bizitzen aldela, experimentatzen aldela, erritmo berriak probatzen aldirela, melodia diferentiak aitzen direla, eta, baino gabe, eta, bueno, bizitzan amaiera ere hurbil dagola. Ere ez, eta horrek badu, bueno, nik uste ere bai solastu barra dugun hontaz. Bai, eta gainera ez, amaiera horrek igual ere ez, heriotzarekin lotuta dagoenean ere, agian ere bizitza nolabait ere estutzeko ez, edo bizitza guztian zehar, agian esperimentatu ez ditudan gauzak egiteko orain, gai naiz. Gai naiz, batez ere, ausardia dudalako, eta hau bukatzear dago, zeba ez diote esango ondoan dudan pertsonari maite dudala, edo berarei busu bat eman nahi diodala, ez, eta horrelako, bueno, nolabait ere badu, bueno, ez dakit, edertasun puntu bat, ez? Eta ausardia puntu bat. Nik uste mezu hau eta mezu honekin nik uste bukatu ezakegola, ez? Inoiz ez delako berandu, ez? Inoiz ez da berandu amesteko, fantasiatzeko, hori da, ez? Bikote berri bat egiteko, esperientzia berri bat izateko, ez dakit. Bueno, ez? Ze nik uste importantea dela, ez, ausardi horrekin joatea, eta ez ausardiarekin ere, ez dugu zertan, ez, behin baino gehiagotan aipatu dugu, ez garela beti ausartak izan behar, ez garela beti, ez, baina nik uste zahartzaroan ere batzuetan gertatzen da hau, ez, lotxagabe puntu bat ere badugula, ez denok, noski ez, edo izan dezakegula, eta honekin ere jolastea, bueno, ez datorrela gaizki, ez? Bai, bueno, trajektoria badelako, ez, eta zuk zure bizien biografikoki eratzen aizaren hortan, gauza unitz ikasi duzulako ere bai. Orden, bai, etxetan, herrietan, ez, animatu elkarra itzera, osea, ez, helduak edo zaharrak, eta pantak kokatzen diren pertsonaik aitzera, galdetzera, bai, nahiz eta batzutan, pues, bueno, sexualitateen kontu edo ez, ere bizitzan kontu, ez? Baina zenbat dugun solasteko, galditeko, zenbat dugun, bai, eta gainera argia unitz maten aldakutela ere, bai, ez? Bai. Bai, eta hala da,
Eta pixket solastu nahi garena, ez? Dolu hauek igual zentroan patuz, ez? Eriotzaz solasten dugunean, egia da, bueno, bikote bat balima dago eta bietako bat hiltzen den momentuen badagola krisi momentu existentzial bat, ez? Zure identitatea harreman hortan ere eraiki duzulako, ez? Osea, azkenean ez da ni bakarrik individualki, baizik eta nik ere pertsona honekin, zuk eta nik sortua genuen hirugarren bloke hori, ez? Gure harreman hori eta gure harreman hori gure bizien zentrala izan delako eta delako. Orduan, nola negoera hauek ere kartzen alduen, nolabait gure identitatea birplanteatzea, ez? Orain non gelitzen naiz ni, ez? Non gelitzen da nire proiektua. Azkenean ere bikotea proiektu bat da, ez? Eta nola, bai, proiektu hori bat batean, nahiz eta baginak egun, pastan altzela, ez? Nola bat batean izan daiteken krisi momentu bat, krisiek ere bai kartzen altuztuela aukerak, ez? Hau beti ere kartzen dugula. Bai, eta batez ere ez dela haustura bat edo hautsi egiten da nuen lantalde hau edo ekipo hau edo dena delakoaz, batzuetan bai heriotzaren-gatik, ez? Baina beste batzuetan ere, bueno, harremana nolabait ere bukatzen delako, ez? Eta nik uste hor ere, bai heriotza dela, bai harremana besterik gabe hausten dela, bueno, dolu prozesu bat dago, ez? Eta hau, bueno, beste bizitzako beste etapetan ere gertatzen da, ez? Igual ez dugu, beste programetan ez dugu horren beste sakondu, baina doluaren garrantzia hor dago, ez? Bikote bat hausten denean, bikote batetik banatzen garenean, hor ere, bueno, dagoen desoreka emozionala, ez, handia da, ez, kriston saltoa dago, eta orduan gero berriz ere gauzak baretu arte eta oreka hori, ez, bilatu arte, bueno, prozesu bat da, eta normalean ez da erreza, ez, baina horrek ez du esan nahi hortan gelditu behar garenik, ez, eta alargun gelditu garen ez dudala beste esperientziaren bat izango, edo beste bikote bat izango, ez, baina, bueno, hor bakoitzak erabaki dezala noski, eta batzuetan bizitzak berak, ez, ekartzen dizkizun, opariak, altxorrak, edo esperientziak dira, ez, baina, bueno, hor ere ez dugu zertan, ez? Naiz eta bikote batekin urte asko egon eta alargun gelditzen baldin bagara, ez dugu zertan hor itxita gelditu behar, ez? Agian bai, eta ez dugu, begira, jazta, ez? Onaino, eta ez dut beste esperientziarik bizi nahi, baina nolabait ere, bueno, ere, ez? Aipatzen genuen, ez? Inoiz ez dela berandu, ez? Gauza berriak ere esploratzeko, eta batzuetan nolabait ere, agian, bueno, deskubritzen dugula gure izaera berri bat, edo bapatean ezaguna ez zaigun zerbait ezagutzen dugun, ez? Orduan, bueno, bai, nolabait ere, aukera berri bat izan daitekela, naiz eta momentu horretan aukera bezala ez sentitu, ez? Da momentu bat ere sufrimenduko momentu bat. Bai, inondik inora, ez? Eta dolua hor dago, eta ez da gauza bat erraza, eta ez diot inolaz ere garrantziak kendu nahi, momentu berezi horri, baina, bueno, beste aukerak batzuk ere egon daitezkela, ere bai, ez? Bai, eta denborak, ez? Nik doluak, krisiak eta sufrimenduare bai mentze horrek, kartzen aldu, nik behin baino gehiago aitu dut, ez? Nik ja sufritu dut hau nitz, ez? Maitasunakoa delako punto bat, arronpo egite, baina, bueno, gero realitate bat da ere bai, bueno, badagoela momentu batzuk sufritzen dena ere bai, ez? Eta orden, bueno, nola saiatu sufrimendutik ez aldentzen, baina bai igual ez zain sufrituak diren esperientzia horiek harpatzen, ez? Erra nahi dut, harremanek dutena da beti dagola solasten ginen Platonen banketeko, ez? Pixket sexu hitzaren ondik eluzen, bueno, garelako zaurgarriak, ez? Vulnerableak eta honek iten daku, honek ere uzten du mahai gainean, edo heriotzak uzten du mahai gainean, dudik gabe zaurgarriak eta vulnerablea garela. Eta hori kontuan hartu behar dugu ere, bai, ez bali magaude momentu batean ere esperientzia berretara ere ekitzeko edo bira, nire esperientziak ertan hau orain, hola, bakarrik eta, ez? Ez du erran nahi bakarrik nagolako ez dutela sexualitateik, osea, klaro, baietz, ez? Eta hori eren daiteke, eta hori aldatzen alda, eta hori esploratzen aldut ere, eta bueno, eta horrei ateak ere ekiek usteak ere, kartzen duela opari haunitz. Nire beti gustatzen zait sexualitatea lotzea, ez? Altxorra, opari, bolako. Eta batez ere, sexualitatea bizitza bezala bere argiak eta itzalak dituela. Dudik gabe, bai. Nik bukatzeko pixket saio honekin komentatu zartzaroan,
badakigula, badaudela pertsona unitz momentu eta etapa honetan, beren bizitza sexuala bizi dutenak modu haize aberatsago batean, haize positiboago batean, eta inbau, konparaketa txiki bat, haunitz gazte edo haunitz heldu baino, edo beraiek gazteak eta helduak zirenean baino. Orduen, eta hau realitate bat da, eta hau ere nolabait, guk ikasteko guk hortik hartzeko eta hitzak batzeko ere posiblea dela, eta dagoela aukera hori. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.